Matxina hartan etzen hildako bakar bat ere izan, baina historiara pasatu diren pro-gizon guzti horiek erio zigorra askatu zuten Gosearen matxinada hartan buru izan zirenentzat. Hori da gure ilustrazioaren vinilozko disko horren behaldea eta inoiz kontatzen ez zaiguna. Gaur egungo gure begiz ikusita badu antzik nolabait ere zapatismoarekin, zapatarik gabeko zapatismoa da. Hasieratik bertatik seguru asko dolare horretan txikituak izateko sortutako personez osatua, pixkat naifa, pixkat ingenua, pixkat xaloa. Txikitu egingo dituzte eta behar bada ez dakite. Aresti bera, matxinadaren xehatasunez berri handirik izan gabe seguru asko konturatu zela esango nuke. Arrizko herri haun poema bat dakar, askotin idatzia, Peñafloidaren jauregitik idatzia. Peñafloidaren jauregia, oainik handago, askoitian, intxausti jauregia du izena, bertan du egoitza Euskal Herriko adizkien elkarteak, la Sociedad Vasca de Amigos del Paisek, eta bertan antzestu zen, edo bertan zen bintzat Arestik, El borratxo burladoren Peñafloidak idatzitako opera hori ikustera joana, 1970 bueltan. Zera horren, jauregi ondoan